Txirri, Zer? begira nolako joku polita erakutsi gaten ikastolan. Ja. Begira, Honek eta honek, bartiztaia zituzten, honeko nixere esan, gombidazitzala, hau eta hau, gombidatzaile rikitirrau, hau etxerituk, 24! Polita. Ea, neronek nola egiten dudan, ea? Honek eta honek, barteztaiak zituzten, honek honi zer esan, gonbida zitzala auta hau, gonbidatzaile rikitirrau, hoietxik dituk, 24! Etzeo gaizki, ni baino bastante kaskarrago, baina etzeo gaizki. Mirri, baina konturatu alaiz, 24 behatz zenbatzen direla guztira? 24? Bai. Kontxo. Basekia, txiribiton! Txiribiton! Baldakik esku bakar batean zenbat behatz dagoen? Bi eskuetan, baina bakar batean? Batean? Erdia, 5. 5, ez jauna 24 xedek. Exet? Frogatu ingo diat. Honek eta honek, bartiztaiak zituzten, honek honi zer esan, gonbidazitzala hau eta hau, gonbidatzaile rikitirrau, hau etxedituk, 24! Kaixo lagunok, zer moduz, Txirri, irekin asarexan bar, nebilek. Nirekin? Bai, Mirrik aipatu zidak lehiakidei galderen erantzunak esaten ibila izela. Baina Jaime, zalduk oraindik Mirri ezagutzen. Bera, esaten dituen guztiak gezurrak. Bueno, esan, esaten dituen erdiak gezurrak, eta beste erdiak gezurte erdi. Etzegeat, baina nizue biogin erotu ingo nagoa indik. Eta hirugarrenarekin berriz etzegeat. Beraz ez du gezurra. Noski. Ederki. Kantari gatoz? Kantari gatoz, bai. Edo bintzat, kantari etorri zaigu gaurkoan, Itziar Zamora. Kaixo, Itziar? Kaixo, arratsaldean. Itziar, ikusten duzu, ez da oraindik ezaguna, ze berria baita, kanta gintza edo kantarien mundu honetan, ez da? Bai, oso berria. Noiz hasi zinen kantatzen? Bueno, berria naiz publikoaren aurpegitaz zabaldu naizenetik, baina jaiotzetik ari naiz kantatzen. Bestela galdetu nire gurasoei. Neskaton negartia zinen beraz. Ba, horrela esaten dute. Eta ondo pasatzen duzu zuek kantatzen? Ondo ez gustora. Zure bizitza esan dezakegu dela, kantatzea dela. Bueno, badaude beste gauzo gehiago, baina bai, garrantzitsuena bintzat hori bai. Eta zure kantak nork osatzen dizkizu? Bueno, nik egiten dut musika eta letra. Hau da, zuk osatzen dituzu Goitibera? Bai, hori, bueno, bai. Horrela esan da, badirudi osatzen dudala oso handia iruditzen zait, baina bai, nik egiten. Hala da, takitxo, hala esan beharra dago. Baina kantariek enon nazera da, kantarien musika eta letra entzutea. Beraz, eseri zaite, lasai eroso jarri, eta nahi duzunean kantatzen hasi. Itziar Zamora.
oso ondo kantatzen duzu, tia. Bai, gustatu zaizue? Oso, eta haurtxoi ere bai, ezta? Bai, bakarrik esan dute lotxatiak direlako. Baina beste esango luteke, bai, ozenki. Aizu, diskoren bat grabatzeko edo asmorik baduzu? Bueno, eske hori esatea oso gauza handia esatea da, ez? Ni lehen esan dudan bezala gauza txikia gustatzen zaizkit. Orduan, diska nitzat oso gauza handia da. Orduan, ez dakit, saiatuko gara guk entzaiaten, gaina uste dut, hortaz, ume oso, sentitzen garela oso txikiak, ez? Lehen da bizi gehiago landu behar dugu, bai gitarra, bai abestia, bueno, dut abestiak. Eta ja ziur nagoenean eta ja evoluzio nahiko handia daukadanean orduntxen bai. Dugu esaten jardu zera, eta bururatzen zait, dugu esatean, agian beste bada talderen bat edo bakarrik kantatzen duzu edo talderen batekin? Bai, gogoratzen ari nintzen, ba hori. Bi mota abesten ditut normalean. Bata da Euskal Herri abestia, bai umeen abestiak, bai gure antxinako abestiak, eta hori nik bakarrik abesten ditut, abestiak abesten ditut, eta baita Patxi Saizekin beste mutil batekin. Eta gero abesti modernoa edo pop talde batean nago, eta kantoi izena duena, eta hortzen. Orduan, orfoi batean kantatzea bakarrik falta zaizu dira. Ba, denbora banuke. Itziar, jarrai dezagun zure ahotsa entzuten. Orain beste bi kanta gutxienez kantatuko dizkiguzu, ezta? Noski baietz. Tira ba, nahi duzunean. Zabali, ilargia ikustea, nere gela argitzen, eta zuek nere oroimenea. Zuen aurpegia, alaitxuak batzuetan, tristeak bestetan, baina zuenak beti zuenak. Itxasoa eta lorea sortzen dira nere baitan, eta gustora aurkitzen naiz, eta ziur nago. Zuek eta nere mendia ez nauzuela gutxiko. Egunen batean ez bakera ikusten, badakizue mendian, txurietan errekastoetan, ilargian izarra aurkituko nauzue. Itxasoa eta lorea sortzen dira nere baitan, eta gustora aurkitzen naiz, eta ziur nago. Zuek eta nere mendia ez nauzuela gutxiko. Egunen batean ez bakera ikusten, badakizue mendian, txorietan errekastoetan, ilargian izarra aurkituko nauzuela.
abesti hau kimuak izendatzen da, eta zuen laguntza behar dut denok batez abesteko. Herri euskaldun baten kimua jolasten, herri euskaldun baten, herri euskaldun baten, herri euskaldun baten kimua jolasten, herri euskaldun baten, herri euskaldun baten. Mendiak joango gera denok abesten, euskal abesti zaharrak berri eta gazten. Gure jokuetan elkartasuna, gure bihotzetan alaitasuna, eta eskuak bildurik beti lortzeak bakardadea, buskatzea danok. Herri euskaldun baten kimua jolasten, herri euskaldun baten, herri euskaldun baten, herri euskaldun baten kimua jolasten, herri euskaldun baten. Txorin dena hurbiltzen arituko gara, askatasuna beti nahi dugu lortzea. Horrela izango gera gu beti pertsona, bakoitza bere erara nahi dugu izatea, eta eskuak bildurik beti lortzeak bakardadea, buskatzea danok. Herri euskaldun baten kimua jolasten, herri euskaldun baten, herri euskaldun baten, herri euskaldun baten kimua jolasten, herri euskaldun baten, herri euskaldun Eskerrik asko Itziar, eta ondo segi, Txirrimen eta Txibitonen disko batean parte hartuko zenukezuk? Noski baietz. Behar bada hori izan liteke zuretzat beste hainbesteen artean irtenbidetako bat, eta orain bai, orain Txirrimen eta Txibiton kantuan. Atzo endaian nintzen, gaur berriz Parisen. Atzo endaian nintzen, gaur berriz Parisen. Traka, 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 tren, traka, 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 tren, ari naiz ibiltzen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Atzo Gasteizen nintzen, gaur berriz Berlinen. Egan, egan, egazkin, egan, egan, egazkin, ari naiz ibiltzen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Atzo Pasaian nintzen, gaur berriz Londresen. Txapa, txapa, txalupan, txapa, txapa, txalupan, ari naiz ibiltzen. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Uzturren. Atzo Gorbean nintzen, gaur berriz Uzturren. Txapa, txapa, txapa oinez, txapa, txapa, txapa oinez, ari naiz ibiltzen. Kepa, abestuko duzu? Ez? Ez duzu nahi? Zeit ez da, lusatu? Bai. Eta Unaik abestuko du? Bai, Unaik? Bai. Ze abestuko duk? Do, re, mi, fa, lau, nota. Ea, ba? Do, re, mi, fa, lau, nota. Nota politak, baina sol falta da. Eta do, re, mi, eta fa, negarrez daude, negarrez daude. Aukitu dute sol nota, ta denak alaitu dira.
denak hasi dira, salto eta brinkoka. Txiruliruli, txirula eta bibolin, txiruliruli, Josepa eta Josepin, pin, pin. Kuadrilla handi hau, Kepa eta Unai, eta hor Nagore, eta Aruntzaxego Andoni, eta hemen Pantxike, Antzulako laguna ditugu, eta lehiakide izango direnak. Bueno, denak ez, noski, Nagore, Andoni, eta Pantxike izango dira. Pantxike, egia alda Txirrik galderak esan dizkizuela? Niri ez? Seguro? Ziur, ziur. Nahi hau nuken. Kepa, txibito entorriko da? Bai? Ez? Zozketatxo egitera ere ez? Bai. Bai, txibito entorri hona. Guain ikusi behar dugu, Aitziber eta Unai biok, ea zein talde izango den salsa eta zein pika. Asteasu, ala Antzula, sartu eskua. Pika, bueno, Asteasu horrak ez dakit zehatz mehatzu nola diren gauzak, baina gehienetan salsa taldekoak izan dira, eta gaurkoan ere, eta Antzularra berriz pika taldekoak. Txibiton, hartzatxoa. Muxo bat, bai? Pa emango diozu, Kepa? Txibitoni, pa emango diozu? Holaxe! Eta hemendik laizterrera, debuluzon. Gaurkoan, egundoko arrantza egingo dia, Txibiton. Beita berezi bat ekarri zidatek, eta diotenez honekin arraina undiak harrapatzea omen dira. Baina zertan ari Txibiton? Amuan zitzilik azara joak jarri duk. Horrekik ez ditu garrai asko harrapatuko ez? Akaso untxiren bat edo beste? Bai, bazekiat, atsegin zaizkiala untxiak, baina uretan ez ditu untxiak ibiltzen, ni? Txibiton. Tira, ni bazeuket hemen beita aproposontatik. Hartzak apurtxo bat eta honekin arrantzaintzak behar bezala. Iop, kompañero! Kaixo, mirri! Ze, arrai asko aldarin? Ez gehiagi ez, baina no hau, kainabera horrekin mirri. Arraiak harrapatzeko, baborio, uste soiru harrapatuko jo bestela eskusala. Baina ez diat, kainaberagatik esaten, txuleta honegatik esaten diat. Esan ziatek, arrai haundiak harrapatzeko modurik egokiena dela. Bai, eta ire genialidadeak mirria. Hori ze geniala naizela. Txuleta honekin. Ei, baina no hau Txibiton. Ziur ni bezen arrantzale on eta jator baten onduan egotiak lotza ematen diola. Baina aldein, ez diat ulertzen. Ikusiko nolako arrai haundi harrapatuko den gaurkoan. Txirri, koska itxiak! Bai, motel, horrengoan tiburorien bat bakarek. Haundia duk! Bai, motel, tira, bion artean atxako dio. Tiburoi ezpaduk ez zaio asko falta. Lagundu, Txirri, lagundu! Txirri! Tiburoia alda, Txirri, tiburoia alda! Ez berri, ez duk tiburoia, handia baduk, bale bat du. Balea! Jendea puxtarriz josi behar dugu, eta horretarako salsa taldean, Asteasu Harrak, Oiane Otegi, Juli Azkue eta Juli Arrastoa. Eta pika taldean aldiz, gure gaurko lehiakide berriak, Antzularrak, Nagore Igarza, Andoni Larrañaga eta Pantxike Arin. Juli gehia aldatu digu, orain arte pelio rotorekin ibili baldin bada ere, Asteasu eta inguruak izango dira. Balagizu Asteasu berri? Puxka bai, hango ez nez baina. Bueno, ikusiko dugu ba. Ze izen du Iturriotzeko ermitak? San Juan. San Juan Bautista, zuzen. Zer dantzatzen zen Korpus egunean Asteasun? Aurrezko ba. Aurrezkoa, zuzen. Zemat apaiz afusilatu zituen Zumalakarregik Asteasuko plazan? Ziria. Non jaiotzen da Asteasuko erreka? Zelatunen. Zelatunen, zuzen. Asteasuar batek egina da Goizuetako eliza. Nork? Zirila?
Ez, neska pasada ziria. Pedro Zalduak. Nola du izena Julian Lizardiren jaiotetxeak? Esto... Urzuriaga. Urzuriaga, zuzen. Esaiguzu Xabier Quintanak Dondon Kikilikonera ekarritako bi narraztiren izenak. Sugeak Bai? eta... Bai, eta muskarrak. Eta muskarrak, zuzen. Zein da Euskal Telebistaren maskota? Txantxangorria. Txantxangorria, zuzen. Kanako direlakoak zein irlatako biztanleak dira? Kanako direlakoak. Kaledonia berrikoak. Eta azken galdera, Dionisio Amundarain euskaltegi berri batetako zuzendaria da. Nongo euskaltegikoa? Dionisio Amundarain. Donostikoa. Ez. Urtetan Lazkaoko euskaltegiko zuzendaria izan da. 8 puxtarri, 8 galdera. Eta pika taldekoak berriz, euskal mitologia hartu dute gaitzat, eta Pantxikek erantzungo du, Pantxikek edo auskalo nork, dakienak, nolako hankak dituzte lamiek? Ahatanak. Ahatanak. Zein hartzen da beste jainko guztien burutzat? Siria? Ez. Mari? Zuzen, Mari. Bai, hori zen erantzuna. Sugeharrak zerua zeharkatzen duenean, zer dator? Ekaitza. Ekaitza, zuzen. Zenbat buru ditu eren sugeak? Zazpi. Zazpi. Beste batzutan bateko ere. Batekoa edo zazpikoa izan liteke. Zuzen, zer zaintzen du basa jaunek? Artaldeak. Eta, bueno, edozein abere. Zien da, edozein zien da. Zuzen, mamarroak zer dira? Ipotxak ala arreldoiak? Ipotxak. Ipotxak. Zein programa aurkezten duten Nikito eta Nipongok? Siria. Siria! Zein programatan izan ditugu oraindik orain Amuritza eta Lizaso? Ezbaian. Ezbaian saioan. Bizkaiko Foru Aldundiko lehendakariak nola du izena? Foru Aldundiko. Nire bat. Ez dakizuen? Susmorik ere ez? Jose Alberto Pradera. Eta azken galdera, non jaio zen El Dorado filmako protagonista den Lope Agirre? Oñatin. Bai, baina zehaztuz, Oñati inguruan baina, zuzentza dutziko dugu Oñati, baina Araotzen jaio zen. Beraz, guztiak bederatzi galdera zuzen eta bederatzi puxtarri pika taldearentzat. Matematikak eta literatura kontua, Julik, matematikak nahiago ditu, 30 segundu frogari so egiteko eta beste minutu erdia gero ekiteko. Beraz, denbora. Denbora joan zaigu, eta 2 erantzun izan dira zuzenak, beraz 6 puxtarri gehiago salsa taldearentzat. Eta pika taldean berriz, hitzak nahiago izan dituzte, eta izkiak izango ditu Andonik egin beharreko. 30 segundu izkiak ikusteko eta beste 30 hitzak sortzeko. Denbora.
toke magikoa falta ziren, baina hirurak zuzen 10 pusterri gehiago pika taldearentzat. Eta orain bai haurtxo biok zera egin behar duzue. Euskal Herriko herri baten izena sortu behar duzue, lehen hor zuen monitoretan ikusiko duzuen guztien arabera. Beraz, denbora. Muskildi. Muskildi alda, seguro? Ea erakusten diguten. Muskildi erantzun zuzena, 10 pusterri! Muskildi, etzen edonolako herria izena, baina asmatu duzu, eta orain zure txanda, banagore, beste herri baten izena, eta dagoeneko denbora. Orbaizta. Orbaizta ote? Ba ote? 10 pusterri gehiago! Geografia kontutan bai saltza eta bai pika ederki dabiltza, eta orain pultsua neurtu behar dugu dardaroskopioan. Esperientziak zer egiten duen. 10 pusterri gehiago saltza taldearentzat. Eta... isilduko da, ezta? Nahore, zuk lehenengo aldia duzu, eta orduan lasaixeago hartu, baina ikusiko duzu nola egingo duzun. Nahore, lasai, mantxu egin dezakezu, hau ez da Formula 1 bat, venga. Gure Alen Pros berria. 10 pusterri gehiago pika taldearentzat, eta honela kontuak, 33 pusterri dauzka saltsak, eta 39 lortu ditu pikak. Orainik ez dago deusik erabakita, izan ere 15 pusterriren kontua, azken frogak erabakiko baitu. Mirri, Txiribiton, ogi erosteko eman ditizuedan ogi durotetik non dituzu bueltak? Aguazilak kendu zizkiu. Alguazilak? Baina Mirri eta Txiribiton, nola esan behar dizuet, nola, tortolika ez dagoela edonon aparkatzerik? Ez dela horretik izan, baboli, ez dela horretik izan. Zergatik izan da ba? Aguazilak erramatu gaituelako, lorategian, pisa egiten. Mirri eta Txiribiton,
Herrian zehar badira komun publikoa txisegin alizateko. Lorategietan ez da txixirik egin behar. Tontxo, baina beharra handia genian eta landarentzat oso nadu. Tira, eta zenbateko multa jarri dizue balguaziriak. Osilak, 10 duro, 50 peseta. Bueno, eta soberan diren beste 10 duroak non dituzue. Guasila di matxizkiuk ere. Baina ez didazu esan horreta txiribiton 10 duroko zera bakarrik esartu dizuela, jarri dizuela. Bai, baina pixarrakaren herrian harrapatu baitu eta beste herriak indalintxateko beste multa bat batu behar txu. Haze seapoto parea. Sariak. Guztioitatik ahalik eta onenak eta gehientxonak eramatekotan, azken froga hau primeran egin behar duzue, eta azken froga hau eskutitzena izango da. Eskutitz asko izango dituzte hor, don kikilikon izki guztiekin. Eta lehenengoak egin beharko duena, eskutitzak ireki, bigarrenak eskutitzetatik zera gatera, izkia gatera, eta azkenekoak don kikilikon hitzak osatu. Baina osatu eta zuzen osatu. Amos Puxtarri, horrentzat izango liateke eta. Kontutan izan, askotan lan azkarra, lan alperra izaten dela, eta 1, 2 eta rau! Alto, ikus dezagun ea pikataldeak benetan hitza osatu duen. Don, kikilikon. Zuzen eta 15 Puxtarri pikataldearen zat.
Beraz, datorren astean pika taldekoak izango ditugu, antzularrak hemen izango ditugu gurekin, 54 puxtarrirekin. Eta oian eatoz, 3 astetan egon zarete gurekin, beraz, azken hontan irrist eginez, akabo. Denaren puxtarri asko dauzkazu, ez da oso okerrezpan nago bentsat, 163 puxtarri dauzkazu gaurkoekin batera. 163 puxtarrirekin, sari mordoskiara eman dezakezu, bideoak eta ifikateak eta gainentzeko guztiak, denaren zerbait hobexeago nahi izan ezkero, apustu egin baduzu. Ea. Berdea. Baliteke ez liteke, zein pailazo egon gote da. Lasai, hemen ez da guztia amaitzen. 3 pailazo agor zeuden. Ikustagun, zerbait galdu duzun. Bueno. 30 puxtarri. Tira. Ez dira asko, baina. Hala ere, sari desiente eramateko geratzen zaizkizue, eta, gero erabakiko dugu ze sari, ezta? Ederki. Pasadizoa ikusi behar dugu orain. Praxku eta Kalisto erregek elkarren arteko guda bat hasi dute, baina kasualitatea dela medio zein gertatuko guda zelaian eta Txirri, Mirri eta Txiribiton. Hauek bai baten eta bai bestearen soldauden lagun bihurtu dira, eta guda ez beste gauza guztiak egin dituzte. Orain, Kalistok tortolika eskuratu nahian, bere gaztelura gonbidatu ditu. Kalistok hegazkin hori eskuartean baldin badukureak egin du. Berandu iritsi naiz jauna, ezin izan ditut ekarri. Berandu, beti berandu. Biharko hemenai ditut kanpotan horiek entzun? Bai jauna. Zerbait pentsatu handuk. Bai jauna. Komando bat prestatu dut, soldadu honenekin. Eta gaur gabean, Kalistoren gazteluan sartu, eta baituta ekarriko dituzte. Kontxo, eta hemen daude zure soldadu horiek. Hementxe daude jauna. Esango aldien sartzeko. Bai. Sart zaitezte, erregeak ezagutu nahi zaituzte. Hauek aldira komandokideak. Bai, oso azkarrak dira. Aien, neu joan beharko naiz kanpota horien bila. Tira zoazte. Eta biharko hemen ezpadago hegazkin hori, txerri janetara botako zaituztet. Kontxo, Txiribiton, utzi da lekua. Leku eusteko? Tira, Mirri eta Txiribiton, lo egintzazue orain. Bihar pentsatuko dugu zerekin Kalisto eta Praiskurekin, baina orain lo egin. Nola ingo dugu Txiribitonek etziak leku ikusten eta... Baina, abra xibisto. Txiribiton, txerati botanako ditik. Ikusten, erlo ditik baute dagoen horrela. Orain ikusiko dut Txiribiton. Horixe, opa, oponzio. Xe uste bueno, ia iretza bakarrizala, Zer? Baina, koño. Mirri, Txiribiton, mese... Mirri, Txiribiton. Baina, zaudete gendi. Mesedez, egoken di, kontxo niz. Baina, nik ez dudala zuekin honela. Egotzen ez gendi, demontre. Hola, ez daukagu jarraitzerik, kontxo. Nik ez dira Txiribitonekin lo egin nahi. Ba, orduan, lurrean egin beharko duglo. Ez, jauna. Bai. Leku eskopak okupatzen duk eta gaina ikara gaizko buskarra botatzen du. Orduan, Txiribitonek egin beharko duglo. Lurrean, noski. Horixe. Bai, Ba, edo Mirri, begira, hemen argi dagona da... Zergatik ez? Hemen ezin dugu hirurok lo egin lekurik ez daukagulako. Beraz, erabaki beharko dugu modu batera edo bestera, nork egingo duen lo hemendik kanpo. Joku bat ez erabaki genezak, Baina ze jokurekin. Ba, eskutaketan, batzen duenak, txoluan egin behar bai. Bai, tira, bai.
Isabela, Manuela, Catalina, Tente, Bulente, Tipi, Tipitón, Martín Chapatón, Caskamela, Trompetan! Lau, kilikon, y para, tira, hasi kontatzen, Mirri, hasi kontatzen. Eixe da, kinporta, bera esmatuko nun xabeten? Hasi kontatzen. Bera xe gaina, ze uste zue tontu nahi zela? Bat, bi, hiru, lau, sardina bakalau, bost, sei, Segi kontatzen, Mirri. zazpi, sortzi, beratzi, eta kasi kamar, Kitxo, Mirri. eta mar. Bera, xerkitu gaixo batibito, iazpian jango zer desio eski, Arnopola estudio iazpian? Baina, bera, rapatuko zaituzte zue tontua nahi zela? Badaki, ziur armarioan zaudetela, arrapatu zaituzte neriak zarete, barkatu. Enen bilen zuen bila, Barkatu molestatzeagatik. Non xertu ote dira bat? Badaki non xertu zareten! Ziur zako honen barrean xertu zaretela, harrapatu eingo zaituztat! Mirren tamainako zakurik ez da oindik asmatu! Nereak zarete! Erranditu egin gara! Ikusi aldituzu zakuak? Ja, Jose! Ai! Ostikoak ez dute behar da! Nik ez diak ostikorik eman! Zerra urika, ai! Ama! Oi, hau buruko mina! Basiru lurrikara bukatu egin dela, ez? Egia du, Txiribiton, kalabuzu batetan geude. Ikusten segertatzen den, soluan lo egin nahi izateagatik, Ba, hemendik aurrera irurok egin berko diogu zoluan lo. Nik ez baini behin, ni baniak hemendik, orain gainera. Mirri, hemendik etzego girteteri. Zaiz konturatzen, hau praiskuren ideia izango guan. Azkenean, praiskuren edo kalistoren eskuetan egon, berdin, gaizki bietan. Horixe pensatzen nuenik. Eta horregatik nago hemen. Eta zu nortzara ba? Ez altzaretin itaz akordatzen. Kanta politia eskaini zen iguten. Jakina, zelaian gurekin egon ziren soldadetako bat. Eta nola xaude ba hemen? Gerrara joan nahi izan ez nuelako. Zuen kantari kasu eginez. Praisku xikina! Baina! Ez konturatzen, burdinezko hau ala, Mirri! Txiribiton, ea lortzen duan kate hori apurtzea. Babu, Txiribiton! Zein daurtsua izen! Ixo, norbait dator! Gustatzen altzaizue ostatu berria. Ez zarete kejatuko, ez da? Debaldeko ostatua. Jana ere ez da ordaintzen? Gozaria? Hemen ez dago gozaririk, baina hori bai. Bazkaria primerakoa. Arratoi salda, arratoi errea, eta postrea arratoi pastela. Gustatzen? Zuk ere guren hori jaten omen duzu, alako usaila darizu eta arratoi usaila! Tira, isiliko nahi, ziztrila. Orain, praizko erregea zai daukezue. Aizu! Hegazkina erabiltzen erakutsi behar diozue. Aurrera. Aizu, eta nola zagitza horrela lokarriak askatuta erori ingo zera, Zer? Erori ingo zera, bai. Bai. Horrenak egin di, Ramotxito! Tira. Beno, guazen horren hemendik. Horixe, bagoaz hemendik. Eta ez aldigu zuen kalisto eta praizku horren aurka. Bai, lagunduko, ezta? Egi esan gerra hori desar gerrerazten lagundu behar diegu nola bai. Guazen bada praizku eta galistoren kontra. Beraz, lagunduko diegu, bai. Baina lagunen bila joan beharko dugu. Gu bakarrik ezin izango dugu ezer egin. Beno, beste soldaduak ere bilduko ditugu, eta seguru guztiak etorreneko dutela. Horixe pesantzen nuenik ere.
Baina zergatik ez gara gu lehendabizi aurreratzen praizkuren kontra. Ondo, ni bitartean lagunen bila jungo naiz. Bale. Orain bai ez dudala etxairik izango. Hegazkin horrekin, bi erresum hauek nireak izango dira. Amorratzen ari naiz erabiltzen ikasteko. Jauna, Praiskuk hegazkina lapurtu egin digu. Eta hiru kanpotarroiek? Baita ere, baitu egin ditu. Ui, nere giltzurdinak. Zuekin ez dago ezer ondo egiterik. Ekarria zue bokadillo bat. Oi, akabatzen ari naiz eta nere giltzurdinak. Neu joan beharko du Praisku petralorrenganak nire hegazkina harrapatzera. Baina, jauna, zu bakarrik ezingo duzu. Hobetut bakarri joatea zuekin baino. Ez duzu ezertarako balio. Bain, hobeto nago. Baina, jauna, ez alduzu nahi laguntzea. Ezetz eta ezetz. Hemen gera adi. Patatak zuritzeko gerrarako baino bea izeta. Hegazkina erabiltzen ikasten dudanean. Lurralde hauen jamda jabe izango naiz. Inork ezingo du nire aurka borroka egin. Kanpotarroiek atzeratzen ari dira. Ara! Badatoz. Egunon. Zer moduz egin duzuen, lo? Badakizu ezertarako ditu dizuedan, ez da? Eta zuk baldakiztu nork egingo duen lo gaurtik aurrera kalabozo zikin horretan? Bai, zuek gustatu egin zaizue, Ni? Aiene, bai jende farregarria zaretela. Tira, goazen, zuenei hegazkina erabiltzen ikastea. Geldiri, Bagorio, tortolikak ez du zu bezalako jenderik onartzen. Marrajo zikina niri inork ez dit horrela hitz egiten. Ikusiko duzu, eta inork ez dit eskua gainean jartzen. Sargento! Sargento! Ixilik, tontago! Zoaz zuen sargentoarekin notara, ziribidon? Eta horren itxuin dezagun herriko lagunek zer dioten, haiek etortzen denean jakingo dut eta zer egin. Ziribiton, guazen sargentoaren bila, ura ere hemen egotea komeni duketa. Hemen txera gazue, altxa besoak. Zer uste zenuten, betirako lo gelditu litzela? Potolontzio, ekarri da pelota hori. Baina, izer usten du, ni tontoa naizela da? Azkar, ez nazazue Praisku. Asko postuko da eta hau dena ikustean. Zer egin duk, Ziribiton? Zer uste du, pelota bana izela marrajo zikina ikusiko du. Begira, nire sargentoa, azaldu eiz, nun sartu aiz. Kalauzoan utzin daute zikin horiek. Gerrara joan nahi zuen hori askatu. Zein, matxinatua. Bai, askatu, eta bolarekin seku utzi naute, baino ez natu nahi zenean korrik atorri nahi zunuta. Bai, hau desastra nola askatu duzue, matxinatua nola askatu duzue. Gureak egin du matxinada dator. Baina jauna, hegazkina baldin badaukazu, ezin dute ezer egin. Egia, no? Hegazkina erabiltzen ikasten badugu, alde egitea badugu. Tira, azkar guazen hegazkina. Hartzak zaku hori. Baina zer dau, jauna? Iri etzaik importa, azkar. Venga. Arre. Egunon, balduzu etxe honetan ogi pusketatxo bat eskale honentzat? Alde mendik, bakizue Praiskuren etxean ezer ez dagoela zuentzat. Ez da posible,
gure praizku maitagarria behartzu ez eskezkatzea. Esan diat, hemen ez daukadala sartzarik. Ixo, akaso urrea hau ematen badiat ezauk ezagutuko, ez da? Kontxo, nahastu egin naizela uste dut. Ies hau ezagutzen, segi, sukaldea izango da iretzako zerbait eta. Zer uste du azerikume honek? Giltzurdinak izorratu dizkik eta gainera urrea emango dio dala? Mai, nere giltzurdinak. Azkenean ikasiko dut hegazkin zoragarri hau erabiltzen. Ea, non dauka martxan jartzeko manibela. Nik ez daukat manibelarik, lapurrontzia. Ni motorrez ibiltzen naiz. Hitz egiten duen hegazkina da. Noski, esan dizut, Tordolika oso hegazkin jakintzua dela. Eta kapritxozalea. Kapritxozalea? Nirekin jaidu ba. Trastea lu honek. Berriz horrelakorik esaten badidazu, ez zaitut inora eramango. Esan dizut ezintzaiola Tordolikari herrierta egin. Aserretu egiten delako. Eta aserretu eskero, baldintzat jartzen ditu. Ze baldintza eta ze baldintza ondo. Nik nahi dudan egingo du eta bestela lepoa moztuko dio lepoa. Zaz! Zu, praizku! Nirrik esan duenez, nire baldintzak betetzen ez badituzu, ez zaitut inora eramango! Hauna, ikusten denez egia da. Tira! Zure baldintzak beteko ditugu orduan. Esan! Ederki. Azteko, dantza pixka bat egingo duzu. Errege dantzaria! Nik ere bai? Bai noski. Eta gainera, kaltontziotan. Nik ez du kaltontziotan dantzik egingo. Ik bai, baina nik ez. Biek. Bestela ez zaituzten inora eramango. Eta matxinatuak berehala helduko dira. Matxinatuak? Bizkor, az gaitezen dantzak. Matxinatuak. Datorren astean amaituko ditugu monarkia kontu hauek, eta amaitu gaur laugarren astea gurekin egon ondoren, astea zuerrak, oien, esan diate penatan zaudetela. Bai. Seguru? Bai. Sari mordoxka dara matzazu, ez? Bai. Zeintzu esate baterako? Bizikleta bat, bitxandar, bideo bat, telebista bat eta radiokaset bat. Bueno, eta ze bat ipenetan? Jo, pues, ondo pasadulako. Bai? Bai. Beraz, txalo bero bat egin dizagun, astea zuerrentzat. Eta orain laguntza eskatu behar dizut. Izan ere joan zen astean alegia galdetzen izuen, Jose Ramon Beloki gure txolartean egon zenean zemat tartada plastada jasota joan zen, eta erantzuna honako hauxe. Politxa benetan, Jose Ramon Beloki gure lankidea tarta aurrean duela ikustea. Eta, bueno, erantzuna asko eta asko asmatu duzuenez, egin dezagun zozketa, eta ekarrizkidazu 3 postale. Lehen da bizikoari irrati kaseta emango diogu, eta beste biei liburuak. Zein izango da lehen da bizikoa? Hau. Irrati kaseta beraz, Aitor Urrestila Azpeitiarrarentzat, eta Jaurlaritzaren liburuak, Izaskun Michelena Oiartzuarra, eta Arantzazu Zabaleta Azpeitiarra baita ere. Aste honetako galdera, zuek ere zozketa honetan parte hartu nahi duzue, erraza izango da. Mirri arrantzan ibili da, baina ze arrain harrapatu du, arrain edo amu arrain harrapatu du, Mirri gure kirtenak. Ze arrain harrapatu du. Erantzunak, hoi bezala, don kikilikon, 625 posta gutxatila Donostiara. Lehen bailen bidali mesedez. Eta honen bestez, ahi usate besterik etzaigu geratzen.
Antzularrak ederki egiten modura kontu zibil zaitezte erensuekin eta datorren astean don kikilikon.